Kaixo, Olbido Baños eta Carmelo Olivares gara, Barakaldoko Nikolas Larburu institututik. Muskulo luzaketak nola egin daitezken erakustaldi txiki bat egingo dizuegu. Samako luzaketak. Terapeutak kamilaren buruan jarrita eta bezeroa ahoz gora. Esku batez oksipitala eusten da. Tiraketa egiten da eskuineko sorbaldara eta beste eskuak eskerreko sorbalde eusten du luzaketa handiagoa izan dadin. 6-10 segundutan tentsioa mantentzen da. Erlajatzen da eta jarraian ariketa berbera egiten da tentsioa gehiago eginez. Beste aldea egiten da. Posizio berdinean, burua eskuineko sorbaldara biratzen da eta guk eskerreko sorbalda mantendu egingo dugu. Oksipital hartu eta eskuinerantz trakzioa egingo dugu. Gure eskua gurutzatuta, bezeroaren samaren atzekaldetik eta bere sorbaldetan, burua altzatu erdialdera, bular bien artean. Oksipitala mantentzen da eta bezeroaren burua eskuineko bularrera ematen da. Aldi berean, beste eskua eskerreko sorbaldan izango dugu luzaketa egiteko. Bikietako luzaketa. Bezeroa ahoz gora eta gu bezeroaren oinetan albo baten. Esku batez orpoa mantendu. Hanka gure besaurrean geratzen delarik. Beste eskua belaunaren gainean jarri, flexionatu ez dadin eta luzaketa mantendu daiten. Aurrerantz trakzionatu. Iskibiotibialetako luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Eskuineko hanka altzatu gure sorbaldara bertan ezarriz eta beste eskua belaunaren gainean. Hau flexionatu ez dadin. Posizio honetan, bezeroaren oina jaisten baldin badugu, aldi berean muskulu bikiak ere luzatu genezake. Ipurmasaileko eta piramidaliko luzaketak. Bezeroa ahoz gora. Hanka flexionatuta beste hankaren gainetik pasatu jasota geratzen delarik. Aldaka utziko dugu gurantz trakzionatzen dugun bitartean. Aduktoretako luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Hanka barrurantz flexionatu kamilara itsatzita utziz. Oinazpia beste hankaren barrukaldean geratzen delarik. Kamilarantz trakzionatuko dugu. Bitartean beste eskuarekin beste aldaka mantenduko dugu. Oblikuetako luzaketa. Bezeroa ahoz gora eta eskuak flexionatuta bere buruaren atzean jarrita. Gure besoa bere besoetan sartuko dugu. Bezeroaren kontrako besoa hartuz. Beste eskuarekin aldaka mantenduko dugu, desplazatu ez dadin eta gurantz egingo dugu trakzioa. Eskapulako luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Eskubiekin hartu deltoidesa eta eskapula muskuloak. Goruntz eta beruntz egingo dugu, baita biraketa, barrurantz eta kaleruntz. Dortzalen luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Bezeroaren besoak hartu eta atzeruntz eramango ditugu. Bezeroari eskatuz guri gerritik heltzeko. Gure korputzarekin tirako dugu atzeruntz suabe-suabe jaisten garelarik. Lumbarreko luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Bezeroaren hankabiak flexionatu bularrerantz. Kamilara igo gaiteke eta bere hanketan apoiatuko gara luzaketa gehiago indartzeko. Soa ziliakoko luzaketa. Bezeroa ahoz gora. Hankak flexionatu ipurmasailera. Gure eskua bezeroaren belaunaren gainean jartzen dugu. Hanka flexioan altzatu aldaka mantentzen dugun bitartean. Laburbilduz, hauek dira burutu ditugun luzatze ariketak. Samako luzaketak, bikiak, iskiotibialak, ipurmasaila eta piramidala, aduktoreak, oblikuoak, eskapula, dortsala, lumbarrak eta soa ziliakoa.